Gaurko bigarren platera. Zein da? Txurita beltza. Txurita beltza. Bai. Platera hau prestatu gabe, nintzen etorriko, zen bastango plater tipikoa da. Bildotxatik egiten dena guztia. Hau odola dugu, bildotxaren odola. Eta hauek ertzeak, negoziak daudenak, eta hau sabela, bildotxaren sabela. Hortan, prestatuko dugun tortilla bezala, bertan beteko dugu, egosi, eta hori rellenua izango da. Hori da. Gaur egun, sabela eta ertzeak lortzeko... Bai, oso zaila da. Zaila da, zeren mataderotan eta normalen egiten dutena hiltegitan, botatzen zuzte. Enkargatuz gero, bueno... Arategian eskatu ezkeo, azte honetan, gorde eskazu, eta orduan ez dago inongo arazaikan. Hori da. Eta berez, ez du lan handirik, bakarrik garbitzerakoan eta lan handia da du. Baina bertzera gainerako ez da zaila. Gauza jo gandik labadoran ez sartzen, ez da, ez dut garbitu. Hasi baino lehen, osagaiak, tipula, perrexila, txingarra edo irubilarra, bildotzaren odol egozia, tomate saltza, etxeko arrautzak, espeletako piperrautza, eta hemen bildotzaren zabela eta bildotzaren ertzak. Osagai guztiak martxan ipiniko ditugu. Behinik eta behin, nahi duguna da, ura, egozian, egoste markatu, berotzen jarri. Bai. Eta, biztartean, tipularen berdea erabiliko dugu. Atzekaldean. Bai. Hemen nahi behar zuen, ikustu. Orduan, pixka bat, garbitu. Uretan pasa. Pixka bat. Txurita beltz. Orduan, txikituko dugu tipula, baratxu, perrexila, pixka bat ere, bai. Hau da, bai. Txiki egin behar da, bai? Perexila? Bai. Bale. Eta izartean, nahi kontatuko dizuet, ze egiten aldu zuen, guren etxetara tortzen bazarete, adibidez, lo egitera, bapo goz alduta gero, baten algara, hori, mendira, edo bisita gidatuak, disfrutatzera, eta gainera orain, gareraien hauetan, basoak dauden bezala, zuaitzak, dena gorristak, horiak, paseotxoak, hori, adibidez, goioaten algara, Joronoz Mugaireko Bertiz parke naturalara, hortan jardin zenbat mota, bai landare eta bai arbola eta guzti, ez da? Bertizko nagusia, hori, bidaiatzen zuen haunitz, eta bere bidaiatetik ekartzen zuen landare bat, eta ongi moldatu da lekura, eta jardin botaniko polit bat ikusten alda. Bera bizi da? Ez, bera ja zile dago, eta berak Nafarroko gobernuari eman zion mantenimendua, hori da. Kondizio batekin, dagoen bezala gelditzeko. Hori da. Bai. Ezin da landare berririkan ipini? Ez. Mantendu, bai. Eta, bueno, bertan ere paseoak badire, barnetik, eta, bueno, egun bat zentro de interpretazion ere badago, eta, bueno, dago prestatua pixka bat, hori, jendeari harrera emateko. Bai. Eta... Nik astoratik anuzten joan izan izela. Bai, hau nitz ume etortzen dire. Horain, txikitzen ari nahi zertzeak, ia egosiak daudenak. 10 minutotan egositugu. Barkatu perrexila, honea, guztia. Bai, guztia. Ez da sobera txikitu behar ertzea, gero nabaritzeko jaterakoan. Turismo bulegoa urte guztien irekita dakazue? Ez. Txoritxarrez, hori, uda partean bai, erekita dagola. Museo Etnografiko Jorge Oteizan dago kokatua. Eta... Nun, Elizondon bertan? Elizondon. Orain bakarrik asteburutan dago. Asteburutan. Bai. Eta, bueno, Bertiz aparte, ere badugu, bueno, lehen erakutsi dugun, jauregi esnekiaren bizitak gidatuak. Hori da.
joaten algara Jauregira, hori da Iruritan dagoen palazio bat. Bai, ze polita da. Oso polita da. Kotxeak bidetikan aldamenetikan pasatzen dira. Hori da. Eta bukaeran daukae egurrezko... Bai. Hortan, udan, batez ere uda partian egiten dira kontzertuak, erakusketak egiten dira. Zelaian, Bai. Eta... Jauregia da berez. Jauregia du izena, berez. Bai, eta hori pribatu da berez, ezta? Bai. Eta gero ere... Bertan bizi da egunero... Bai, bera ambizi da. Bai. Gero ere badugu bertze... Oso polita da. Bai, bertze arriskak, haunitz. Gaten algara ere bai, Gorramendi gaznategiak ere egiten du bizita gidatuak, adibidez. Bai, eta gero bertan erosten alduzu gero zuzenean gazna. Amaiurren, errota badago, martxan jartzen dutena. Bai, herri hasieran, eta martxan jartzen dute, eta gero ere dastatzen alda taloa. Xingarrakin, txokolateakin, gaznakin. Gaznakin baztanen esaten zaio marrakuku izena. Marrakuku. Gazta daramania. Daramana. Bai. Marrakuku. Hoiz, eta bero bizita gidatuak ere egiten dute Amaiurren zehar. Eta gero goian badaukagu, hori, independentziaren monumentua, eta bere gazteluaren aztarnak, ateratzen dutenak urtero arantzadikoak, eta bai, oso polita. Gero ere badugu erratzun, Amaiurra iritsi baino lehen, erratzun. Tena aldugu da, bizitatu Xorroxingo urjauzia. Hori da, bai, erreka baztan aldetik pasatzen denean, baztan ibaia, detzen zaio, baina da bidasoa ibaia. Badakit hor udaran jendia bainatzen dela. Bai, otzotza da gura. Otzotza. Bai, eta hori, Gorostapolo auzotik joaten da, eta 30 minutoko bidea dugu, eta oso polita. Hori bai, pasatzeko bestaldera urjantzia ikusteko, ez dago zubirik, orden hori. Arriti barna, tartekatu, erori gabe. Oso, no? Bai, bota behar digu. Eta gero nola ezin jauteriak? Bai, jauteriak. Beti gizto besta edo giroa murbiltzen gara, beti, bai. Eta jateko gauzakin, eta dena ospatzen dugu jaten, eta edaten. Ni azkena izan itzen orain dela pare bat urte, Arizkungo inauderitan. Eta, bereziak, basati xamarrak, Bueno, hori dute berezia hartzarena, hori da, ateratzen dutena hartza, eta... Bezperan hilda, Hoixe. Hori da, eta saltekan, hortzen atzetikan datorkizu... Pensa, barruan dagona, zen nolako sufrimendua, zen nolako beroa, eta... Bai, bino egun horietan gozatzen du, jendea bildurtzen, eta... Bai. Eta hori hasi baino leheno, izaten da, etxetik etxea ibiltzen da, zerbait hartzen, nola zabaltzen dian etxe guztiak, eta zuk nahiz da beraiek ez ezagutu etxeko ateak nola zabaltzen dituzten. Bai. Ohitura dago denean, helbeten ere bai, inauteak egiten denean, etxez etxe joaten dira, eta musikarekin, eta etxe bakotxean ematen diote eratea, eta janaria, eta dena. Eta nahiz ezagutu ez, ate guztiak zabalduta. Eta gero, besta bukatzen da, posadan, beti. Bai. Bertan, herrikoan bertan, izkunen posadan. Elbeteko bestak bezala, Santa Cruz egunean ospatzen dira. Bertan erretako zean bildotza jan genuen, beste etxe batien, baina bertan erretakoa bai. Eta hori, bestak adibidez hasten direnean, elbeten dute berezitasuna txopo goratzea, txopo bat ebasten da, eta lehen egiten zen ilunan zehar, ebatxi txopo bat, eta gero plantatu plazan. Eskalera batzukin, elbeteko gazteek, goratzen dute txopoa. Bai? Afalduta gero, musika soinuakin, eta oso polita da. Bueno, jazta. Ez dugu, bi arroltze bota dugu bakarrik, zen sabela dugu pixka bat txikia, orduen beteko zaigu sobera. Orduen egingo dugu honekin bete, eta gatza pixko bat emango dugu. Bai, ipini gatza pixka bat. Badakizue, bera ohituta dagoela kantitatea handiak egiten, eta txiki, orain txiki honetan, nola moldatzen garen. Bai. Bete behar dugu sabela, later bat igual balime dugu iztian jartzeko. Hauxin ondo? Hori da, erortzen bada. Erortzen barema, berta.
Bai? Isabela. Horren, ekitzen dugu hau, Isabela, ongireki. Bai, laguntzia nahi gola zabalduta eukitzia horrela, osok moldatzen zen, ezta? Gero lotzerakoan, Bale. Beharko dut laguntza. Bai, txuri egiten ari ga. Isabela, txikia denez, igual, erabiliko dugu. Kollara txikia. Txikia. Zen ez dena. Zabela betatzen dezunean, lagunduko dizut lotzen. Hori da. Hola, soka luze bat moztuko dugu. Ointxene, banikoa, Bai. Txe lagunduko dizut, ikusi nahi dut, nola lotzen dezun. Bai. Hola hartu. Bale. Bain, behititu. Horrela, amoño txiki batin. Olea, bain. Hori berri zarrapatu. Bien artien zozingo deu. Bai, ez. Ez da egiten ondo harrapatu duen ba, Bueno, orain jarriko du hori da. Beste bat hor, beste moño batin duz urtsen. Txotongo bat. Amak ikusten denean, errango du. Gaizki, hartu zenun gaizki. Kurrengo batean amakarreko deu. Bueno, Hemen pixka torduri da, ikuste. Dana da, hemen, bai, zen normalean ez dugula sukaldaritzen, Hori da, hori da. Bai? Bai. Bale, orain, ostena jarriko dugu. Eta, ze hori? Hori gero. Hori gero. Bai, bai. Orain jarriko dugu hemen. Bai? Zen, gaineko. Eta soka hemen kanpoan utziko dugu. Bai. Bai. Pixka bat ireki dezan pixka bat gehiago. Hori da. Eta hori. Aizea atatzen dugu. Aizia, Aizia kentzeko jozorratza, ez da? Bai, amak egin da. Bai, kortxo eta guzti. Bera, egin da. Hori da. Eta orain hor dute erdi dola, utzi beharko dugu egosten. Bai? Hori zeuk egiten duzu, o... Ez, hau normalian zuzenien egin behar da. Hilta... Eta hori arategitan bertan, ez da? Arategitan bertan egiten dute, bai. Etxean hiltzen bada bilotxa. Bai, hartu behar da. Nero itzen naiz, txikian nintzenean. Ba hori, ama etzagon, gana zen, ez dakit. Eta aitak ziren bazko mezperak edo igual besta mezperak, ez dakit. Eta deitu zaten kartzeko, ba hori, kazo bat. Eta ganin kazo bat. Eta hankuste nuen, bildotxa bat etzanta. Eta ikusi nuela ikerra nuen, ez aita niba nahi ez, zu geldi hor. Kazoa txiki bat berkiortan, eta ikusi nuen dena, nola sortu zion. Hortik erostik ja, erran nion, bueno, behin gehiago ez, Eta ja, ez dut behin ikusi gehiago. Baina hortan bai, eta ura jarria nuen egosten, amak erran zuen bezala, eta nik egosi nuen. Ez dakit nola atera zen, zeren aserretu egin nintzen aitekien momentu hartan, eta ez nuen batrian. Baina, bueno, momentu hartako zada. Momentu hartako, baina gehiago ez zaude prez ikusteko. Bai, ez. Hemen, hori pixkat ipin... Pena ematen dit, bai. Eta... Pena handia ematen dit. Nik etxean hola baitare, oilarra, ez dakit zer. Bai, oilaskoako. Ikusi nuen, eta behin ikusi eta nahiko. Ja. Gero hau frigitzekin botako dugu odola. Bai. Hemen txeberian frigitzeko. Eta piperrautza pixka bat emango dugu. Gainek gaur egun bildotza ezin da hil, etxetan debekatuta dago, etxean ezin da. Hilte egitan izan gara. Hori da. Odola jarriko dugu. Egin dugu haundi xamarra, zen txikia egiten badugu gero mugitzerakoan eta usten da. Eta hola ikusten da forma. Nik kostalekoa izan da gauza egiten, ez tokatu ez. Zuk arraina gehiago, ez? Bai, arratia eta bai. Antxu eta, bai. Piperrautza, ezpeletakoa. Ezpeletakoa berriz ere, gabil behar dugu ikusten, nola aipatu dutena iztion haunitz erabiltzen dutena, haunitz plateretan erabiltzen dut. Bueno, eta gero, aipatu ere, elbeteko bestetan adibidez, edo baztango besta asmenta guztietan,
beti bastan zopak prestatzen dugula. Bastan zopak izaten dire, ardi buruekin eta birikako salda bat egina. Birikakin egere egina. Orden, hori guztia egosi? Hori guztia egosi, barazkia unitzekin, eta gero, kolatur hori, grasa eta dena zaporea duenean, eta zopak egin, ogia jarri, eta gainetik bota, azafran eta pipermina batekin, txika batekin. Eta gero, egosi dugun haragi hori, xiatu, eta piperrada bat egin, eta hori ere egin. Eta gero txurita beltza. Haure bai. Beti dire plater... Egositako kasu honetan burua eta ez da jaten, ez da? Haragia bakarrik. Haragia bakarrik. Bai, gentzen zaio haragia, eta jartzen zaio hemengo haragiak ere bai, eta grasak, eta hori jaten da beti, bestetan. Bastango herri guztietan. Bastan zopak, txurita beltza, piperra da, kasu batzutan, ere bai, eta gero ardi gitze due. Listo? Ja, listo dago. Hori da. Tomatea. Tomatea saltzen itxin dako tomatea. Bai, tomatea egina, bai. Zero tipulak indola goxatuta eta hola? Tipula baratxuri pixka bat, eta gero dena... Pixka gixo. Tipula dena tapatzeko. Bai, listo. Eta orain ja, hau, egosita txuria, edo rellenua egosita dukagu. Zabela, ikusi, ze forma, bai, polita. Eta orain, egingo duguna, hori, azalak endu. Bai, eta hori zuzenean hemen zatiak aurkeztu dituzu. Ni hemen txena gona izan lapaterakin? Hau prest, kartzen aldire dugu baina hortan, bai. Bola ikusteko behiz, normalean patzen dire hor, iteko bizi, baina bueno. Pixka, nahi izan ezkeo? Ez berdin zaitu, Hola ikusten da pixka bat, nola... Bale. Espera, hau txiki hau jarri jarria. Ez, zati polita jarria. Bai. Horratzeko da, baina zati politak. Bale. Eta gaina? Eta guantxen hau, kollara batekin horrela nik usten dut, ezta? Bai. Guantxen dut. Zeuk ipiniko duzu? Bai. Odol zatiak, tomatearekin, txurita beltz. Hau egin gabeko, platera hau egin gabeko, lasaitasunak zagan gure belenek. Horrein lasai dago, jazta. Lasai dago. Espatu dut. Bakoitzak bere inguruko platerak. Eta hori hona da, berak norbeak bere ingurua kontrolatu eta gero beste gauzak ikasi. Hemen gure bigarren platera, eta orain dastatu baino lehen, momentu batean gure xefaren azken ikutuak ezan, eta dastaitu duet, bai txuri eta beltz. Txuria prestatzeko, tipula, baratxuria, arrautza, xingarra eta bildotzaren ertzak nahaztu. Guztiak bildotzaren zabelean sartu eta egosi. Beltza prestatzeko, tipula, baratxuria eta olioa erregozi. Bildotzaren odol egosia ipini. Azkena tomate saltza gehitu. Dastatzera noa, baina ez dakit nondik ganazi. Txuritikan ala beltzetik? Zapore bezala. Txuria eta beltz hartu nazian. Nazian? Tomatekin, bai. Bera, dana naztuta. Bai, pizka bat hortik. Tomateakin, hori. Eta dana barrura. Asko jangabia naiz, erauntako gauzak, baina, goizua da. Osagai onak ditu, eta zaporea ere bai, gauza bat gehiago niretzako. Gaurko bigarrengo platera, ona. Bai. Eta, gogoratu guztioi, gaur bagoaz, baina bihar berri zinbain izango garela, eta beste erabatea ikusteko aukera baduzuela interneten. Txoriene, nahieran, txoriene webgunean. Eta gogoratu guztioi iradokizunak hartzeko prest gaudela. Txoriene abildua eitb.com. Eta neskak, honea etortzekoren, mutil asko pasadia, oraindik ere pasako dira, ez dakau ez zen mutilen kontra, baina tartian neskak ere gustora hartzen ditugula. Zake, etxeko Andreak, sukaldari profesionala izan ezkeo, hemen izango gara zure zai, animatu eta idatzi.
eta joango gara zure etxea, eta honea ekarriko zaitugu. Bueno, gaurko batikan bagoaz. Bale, Bihar berriz. Bihar arte.